Kaixo, ongi etorri Gipuzko Esferara. Gipuzkoako Foru Aldundiaren Kultura eta Euskara Departamentuaren ekimena. Gure Gipuzkoa.net atarian, Gipuzkoako argazki ondare bizia jasotzen genuen, herri-zerri eta auzo-zauzo. Gipuzko Esferarekin, irudietatik haratago daramagun mundu globalizatu batean bereziki baliotsua den kontzeptua. Hiperkokapena. Ez izutu hitz potolo honekin. Hiperkokapena, teknologia berrien abantailak eta kidokokapena aprobetxatzean datza. Erabiltzaileari bere inguru hurbileko edukiak edo zerbitzuak eskaintzeko. Gipuzko Esferaren kasuan, kultura edukiak bere testu inguru geografikoan kokatzen dira, hurbilekoaren balioa ustiatuz. Eta hurbileko bezala ulertu behar da, zure herria, zure auzoa, zure kalea. Baita oraintxe bertan zauden leku zehatza ere. Imaginatu ahalbide guztiak, eta gozaitzazu zure hurrengo aisialdi irteeran. Ermita bat ikusterazoaz, zer duzu inguruan, zer dago ate itxi horren atzean. Gipuzkoa Esferaren bidez, puntu horretan geokokatutako eduki guztietara sartzeko aukera duzu. Ermitaren barruko irudiak ikusten ditzake, giroan sartzeko elizkantak entzun, ermitaren eraikitzeari buruzko aktak eta agiri historikoa kontsultatu. Gipuzko Esferak, izaera ezberdineko edukietara sartzeko aukera ematen dizu. Dokumentuak, irudiak, audioak, bideoak, baita bideo esferikoak ere zuk nahi duzun lekura begiratu ahal izateko. Ikusten duzunez, kulturproduktuak eskuratzeko eta gozatu ahal izateko modu berri bat da. Baina urrutirako joan gaitezke, eta jauzia eman, kontsumintzaile arrunt izatetik eduki aktiboen hornitzaile izatera. Kultura eta Euskara Departamentuak Creative Commons lizentziapean edukiak erabiltzeko eta berrerabiltzeko aukera ematen duen modu berean, atea ireki eta gonbidatu egiten zaitu, zure ekarpena egin eta zeure edukia gehitzeko. Espiritua denengandik jasotzea eta denei eskaintzea da. Hau guztia posible eta eskura erraz egiteko, Gipuzko Esfera web aplikazio bat da. Maparen inguruan zentratua eta bilatzaile fazetatu batean oinarritua. Google-erako testu libreen bilaketak egitea albidetzen duena, gero hobetzeko aukerarekin. Honela, zure auzoa arakatu alduzu, edo Gipuzkoan zeharreko zure urrengo bisitaldia edo bidaia prestatu, eta benetako joan etorriaren aldez aurreko bidaia virtuala egin. Baina Gipuzko Esfera web aplikazio soil bat baino gehiago da. Plataforma irekia izanik, bere erramintak edonork ere erabilditzake. Atzipen erramienta hauek API izenekoak dira, eta aukera ematen dute webguneak tuneatzeko. Eta hau hasiera baino ez da, etorkizuneko aplikazioetarako abia puntua. GPS adimendunak, mugikorrak, tabletak... Izan ere, Gipuzko Esfera jada eskuragarri dago errealitate areagotuko mugikorrerako aplikazio baten bitartez. Edukietara in situ sartzeko aukera ematen duena. Azkenaldian museo edo erakusketa aretoren batera joan zara, non ikusentzunezko bitartekoak erabiliz, erakutsitako lan eta gozkien zehaztasun guztiak ematen diren? Oso modu eraginkorra da, artelanak testu inguruan kokatu eta aberasteko ez da? Hortaz, denon artean gauza bera egin dezakegu gure lurraldean, Gipuzkoa osoaren kultura hobeto ezagutzeko eta aberasteko gune virtuala. Nahi duzun unean, nahi duzun lekuan bisitatzeko, Patrikan eramana ahal izateko? Horixe da Gipuzko Esfera. Bazatoz?